Bueno, aurreko batean harritu gintuen, prentxan topatu genuen eskutitz batek. Euskal Herriko albaitari elkargoko presidenteak idatzi zuen albaitariak sanitarioak direla azaltzeko eta horrek harritu gintuen, Itziar. Bai, Álvaro Mateo Amanek idatzia zen, Xabier Ugarte Mendiari zuzendua, Lab Sindikatuko Federazio Publikoko buruari zuzendua. Honek nonbait, azken honek harridura sartu zuela eta albaitarien elkargoa Euskal Osasunaren itunaren maiko partaide izatea, eta horri erantzun egin zion ark eskutitzarekin. Gure hausnarketa berriz izan zen, baina albaitariak sanitarioak direla zalantzan jartzen aldaba gaur egun, bai ematen du. Beraz, argitu dezagun eurekin hitz egin da, eta bidena azken aldian hainbesteko hautsa garrotzen ari den animaliei antibiotikoa ematea galarazten dien araudiaz ere galdetuko diegu, iruditzen bazaizu, Olaia. Egoitz Bikandi Pagaldai, Euskal Herriko albaitari elkargoko presidente ordea, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Euskal Osasun itunaren mailan zaudete, osasun sistema hobetzeko sortu den mailan eserita daude gizarte agenteak, politikariak eta sanitarioak. Eta azken horien artean zuek zaudete, albaitariak. Sanitarioak zaretela azaldu behar izaten duzu emaizala? Noizean behin, bai. Naiz eta harrigarria gertatu edo sortatu, batzutan gertatzen jaku, eta, ez dakit gure egunerokoan, hainbeste ataletan egiten dugula lan, eta horretariko gauzak azaldu beharra, bai, apur bat harrigarria da, baina, horretan gabil. Ez dakit azaldu behar izaten duzuen maiz edo batzutan esan duzuen bezala, baina zergatik zareten sanitario kontatu behar izaten duzu ez, sanitarioak zaretela jasoa dago, ez da, Jaurlaritzak ateratako dekretuan bertan 2021ekoan okerrez pagara? Bai, jasota dago, baina benetan, naiz eta harrigarria suertatu, segun zein arlotan egiten dugunean lan, gertatzen dira horretarikoak, eta gu beti pentsa dugu, albaitariak orokorrean, eta profesionala garenez, pentsetan dugu, hori gure barne, ez du gure genetika barne dauela, hor pentsakera hori aukitea eta horretan parte hartzea. Animalien osasunak gizakiarenean eragina duela argi geratu da, azken pandemian argi gelditu zen, animalien gaitzek, gizateriaren pandemiak eragin ditzakela, baina hori oraindik badirudi ez dagoela argi? Bai, baina, nik uste dut, azkenean, horren ingurua badeko gustatu pilo bat, edo kinitzakegu. Adibidez, esaten da, eta, ikerketa badagoz bai, esaten da bena, OMSek esaten da, gaixotasun infekzioso gehienen edo guztien 60% animalietatik datorrela. Nik uste dut hori, lehenengo harreman hori okiteko eta lehenengo puntu hori, abia puntu hori okiteko, nabarmena dela. Bai, animalien gandik alditugulako jaso gaixotasun horrek, bai, elikagaietatik, eta, inguru girotik bebai, eta uretik eta bebai, alditugu jaso gaixotasun horrek. Horiek entzun da, Bikandi jauna, argi dago, osasun publikoko edozein mai edo eztabaidatan lankidetzan egoteko ezinbestekoak zaretela, arriskuen ebaluazioa egiteko behin ipein. Bai, eta gainera, esperientzia behi badeko ez. Nik apur bat zuekin harremanetan hasi nintzen, eta Albaroen eskutitza irakurtzerakoan, esaten adibidez, albaitari klinika batean egiten badozu lan, maskotekin eta etxeko animaliekin. Hortze bertan, badeko desparazitazioak egiten ditugunean, edo txertaketak egiten ditugunean animaliengan, hor badeko puntu bat, zoonosi bat, arrisku bat dauela. Kiste adaptibikoa edo ekinokokus, hor badeko puntu bat, amorrua bebai, Gero animali produzio animalietan bebai, badeko dosari behar, kusukarra, badeko gauza bebai, animalietatik datozenak, eta gure ganakoak, pertsonen ganakoak gertatu daitezkenak. Elikagaiekin baldien eta bagabiz, badeko gure, salmonella, campylobacter, E. coliak, animalietatik eta elikagaietatik, pertsonen ganako jan daitezken edo pasatu daitezken gaixotasunak, hau da, adibidea badeko guzpio bat, eta horregatik gure ikuspuntua eta gure sanitario ikuspuntu hori ez ulertzea edo ez ikustea, harrituten gaitu apurtzu bat, Osasun bakarra kontzeptua, One Health delako hori, hau da, ikuspuntu bateratu bat izatea? Bai, eta hori da azkenean, guk askotan garatu, aurkeztu, esan dugun kontzeptua, zebenetan, osasun publikoaren barne gauzenean behar egiten, edo klinika pribatu batean, edo dana dalakoan, guztiz barneratuta dekogu, eta gure profesionaltasuna, edo gure ikasketak bebai, horretan barne, badeko guzgure atalak.
Bueno, zurekin ari gareaz aprobetxatuz, azken aldi ondan asko hitz egiten da gizakion antibiotikoen ganako erresistentziaz, eta bar. Animalietan ere pasatzen nahi da? Erresistenteak bihurtu dira? Bai, animaliengan edo erabila horretan be bai, ez? Resistenteak egin dira, baina bueltan bagatoz apur bat pentsetan, ez? Hasierakoan zoonosiaren inguruak, eskoki bardu kontuz eta konturatu bargara, animalien gana edo resistentziak horrek sortzen direnak, pertsonen ganara dauzela be bai salto egiten. Hor badeko guz, ez? Virusa, bakteria, badeko guz parasitoak, eta okin bardu kontutan guzti hori. Erabilela zentzunduna, guk albaitario beti hori, edo horren alde egon gara, ez da? Eta hor egunean, suertatzen ari dana, errege dekretuarekin, zailtasunak sortu dira, nik usteot egoera desatzegina dagoela, dekogula gaur egunean, eta naberitzen eta ikusten ari da. Errege dekretua aipatzen zenuen, ze antibiotikoak ematea galarazten dizueten araudiaren kontra, protestak egiten ari zarete, albaitariak, aurreko asteazkenean, Espainia osoko albaitariak kalera ateratziten, Madrilen elkarretaratzeak egin ziren albaitaritzako sendagaien errezeta, dispensa eta erabilera arautzen dituen errege dekretuaren aurka protestak egiteko. Ze puntutan zaudete? Beitu, honek ekarri dauena da momentuz, martxoaren 26an beste protesta bat egingo dela. Ze ikusten dugu ez dugula lortu. Eta ez da bakarrik, nik azpimarratuko nuke, ez dela bakarrik antibiotikoaren erabilera mugatzea edo ez mugatzea. Baizik eta bebai, gure irizpide profesionala alde batera izten ari dela. Fitxa tekniko batek dekola eragin gehiago gure irizpide profesionala baino. Eta bitu, horren inguruan ez, gabiz danok irakurtzen eta ikusten, albaitaritza munduan, edo antibiotikoen erabilera albaitaritzan, 2016 urtetik 2019 gara, hau da, dekretu hau dinokarren ez zegoenean, antibiotikoen erabilera murriztu zen 157 puntutan. Osa, nik uste hori datu bebai, garrantzitsua dela, eta ekoizpen animalietan bebai erabilera joan dala murriztuten, gube bai, jabetza arduratzu horretan, badekogolako ere erabilera arduratzu horretan. Albaitari entzun dizuegu esaten, oraingo araudiak kompetentziak kentzen dizkitzuela, burokrazia handitzen duela, animalien osasun arriskuan ere jartzen duela, sistema konkretu baten kontrako kexak dira, prebest edo prebet, ez dakit nola izan duen ez zehazki, zer da? Prebet, hori da plataforma bat, prebet, bai, hori antibiotikoak guk egin behar dugu erabiltzen dituanean edo errezetatzen ditugunean, informatu behar dugu, epe bat dugu informatzeko. Epe horretan ez badugu informatzen, aldeuzko zipini isunak. Baina, azkenean, karo, zer dakar horrek, burokrazia pilo bat, seguk errezeta bat egiten dugunean, eta tratamendua laga egiten dugunean, barrokiten dau, farmazi batera joan behar direla, tratamendu hori jasotzeko eta jarraitzeko. Karo, tamaina animaliena desberdina da, bai txori batena, katu batena, txakur handi batena, orduan egokitu behar dira tratamendu horrek, eta esan dakoa zailtasunak sortzen ari da. Beno, gaur, deitu zaitugu batik bat profesional sanitario zaretela eta Euskadiko osasun itunaren mailan zaudetelako hori azpimarratzeko, baina bide batez zuk kontatu bezala, martxoaren 26an beste protesta bat egingo duzu albaitariek, momentu honetan errege dekretu horren aurka duzuen iritzi hori salatzeko. Egoitz Bikandi Pagaldai, Euskal Herriko albaitarien elkargoko presidente ordea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei,